Alabedi 1983an jaio zen, Gasteizen. Gizarte mugimendutik sortutako ideia bat izan zen. 80. hamarkadan irrati libre nahikotxo zeudela Bilbo handian, ezta? Eta momentu baten bat egitea, hainbat irrati bat egitea erabakitzen dute eta Tastaz irratia sortzen dute. Ikusten zuten egiten zituzten gauza askok ez zutela komunikabideetan eraginik. Orduan ikusi zuten komunikabide propio bat egiteko beharra. Behar batetatik sortu zen Alabedi. Tastaz sortzerakoan bere emititzeko gaitasuna oso txikia zen. Orduan, intzidentzia sozial hori handitzeko grinak eragiten du Tastazek bai teknologikoki, bai kolektibo bezala bultzada handia izatea gaur egun ia 21 urte betetzen duen kolektibo honetan. Hasiera baten, esan genezake, Alabedi izan zela kolektibo horien bozgorailua. Edozein ekitaldi, manifestazio edo jardunaldi publizitatzeko eta bultzatzeko medio bat. Pasaden urtean, esan bezala, gure urtemuga izan zen, 20 urte bete izan zituen Tastaz bezala, alere esan bezala, aurretik lan bat egon zen, eta azkenengo urte hauetan ere aldaketa ezberdinak jasan izan ditu kolektiboak ez bakarrik teknologikoki, baizik eta organizazio eta estrukturaren barnean, ezta? 80. hamarkadara arte, nahiko ibilera gorabeheratsua izan zuela, irrati libreak ez ziren ez legalak hainbat aldiz Alabedi itxia izan zen. Tastazen ibilbidean, adibidez, etapa garrantzitsu modun edo bultzada garrantzitsu bat moduan esan dezakegu izan zela zarean lan egiten hastea. Beste irrati librekin, ez bakarrik Euskal Herrikoak, baizik eta estatu mailako zarean parte hartzea, hau da UCRM edo Euskal Herriaren barruan arrosa deituriko zarea. Eta, zare hauetan ez bakarrik irratsaioak konpartitzen dira, baizik eta esperientziak eta nolabait indarrak batzea ahalbidetzen du, ezta? 81. urtetik aurrera, irratiak nortasun propioa hartzen duela, komunikabide izateko asmoa isladatzen da, eta hor pixka egiten den plantamentua da ez dela izan behar erresistentziatik erresistententzako irrati bat. Izan behar dela irrati bat non kolektibo ezberdinak lekua izango duten, baina asmoa ahalik eta jende gehienera heltzea izango da. Eta horretarako ezinbesteko baldintza izango litzateke, alde batetik profesionalizazio bat izango genukeela, behar bezalako instalazio batzuk eduki, behar bezalako estudioak eduki, eta gero bestetik entzulengan pentsatu irratia egiterako orduan. Gizarte mugimenduarentzako tresna bat izango da, baina nortasun propioa izango duen komunikabide bat izango da. Kolektiboak hainbat egoera ezberdin izan ditu. Gaur egun birmoldaketa prozesu baten sartuak gaude. Aldendu egin dira nolabait bizitzak eskatzen dugun denbora eta hainbat kontu direla medio parte hartzen duten pertsonen implikazioa.
trouble, we've got nothing. Eta hamarrean onartzen da lei audiovisuala. Lehenengo aldiz onartzen dira irrati komunitarioak. Muga zorrotz batzuk ipintzen zaizkie, zinezko egiten dutena irrati komunitarioak existitzea. EAeko gobernuak erabakitzen du dekretu bat ateratzea. Basikoki irrati komertzialetan pentsatuz. Dialean leku bat bermatua izatea oso garrantzitsua izan zen eta da guretzako. Horregaitik, kolektiboan erabaki zen lizentzia lehiaketa horri aurkeztea. Zertan oinarrituz, guk dial horri aportatu egin aldiogun pluralitatea, gai aniztasuna eta funtzio soziala, goraipatuz. Guk ikusten dugu irrati frekuentzia edo diala dela leku publiko bat, ez? Nahi izan duten lizentziak nolabait kondizionamendu politiko nabarmena izan dutela, ezta? Beste behin ere, irrati komunitarioen izaera ez dela kontutan hartu, rigortzen gintuela irrati komertzialekin lehiatzera. Lehiaketa kritikatu izan dugu euskararen ikuspiegitik, klausula batek ipintzen zuen, euskarazko proiekturik aurkezten ez bazen edo gutxieneko puntuazioa lortzen ez bazuen, lizentzia hori automatikoki erderazko irrati batek hartuko lukeela. Zerbait positiboa ateratzearen guzti honetatik, aurkeztu izan garen irrati komunitarioen artean elkarrekin hitz egiten egon gara eta guztion artean Arrosa irrati sarearen bidez errekurtsoak aurkeztu ditugu bai dekretuari eta baita lehiaketari. Sarean lan egitea, pertsonak ezagutzea eta elkarlanean aritzea indarra eta bultzada ematen dio egiten dugun funtzioari. Zer ekartzen digu, berriz intzidentzia hori, gainkostu ekonomikorik gabe, handitzea eta zabaltzea. Baita ere pentsatzen dugu irrati komunitarioak garela nolabait herritarrei errestasun gehien ematen dizkien komunikabideak parte hartzeari dagokionez. Herritarren partaidetza eskatzen duten eta bultzatzen duten irratiak. Era berean ez bakarrik komunikazio alternatibo bati ekiten diogun kolektibo ezberdinekin lan egitea, zarean edo eta elkar lan puntualak izaten, adibidez Irolarekin izan duela gutxi esan genuen kolaborazio bat, eta gizarte mugimendu ezberdinen elkarlan kontestu batean gainera. Beraien lanaren bosgorailua izan behar dugu, eta gainera koordinazio hori ez da izan beharko bide bakarrekoa. Baizik eta elkar elikatu. Dialean aniztasuna egon behar dela eta aniztasun hori bermatzeko legedi bat egon behar dela eta legedi horrek irrati komunitarioak kontenplatu behar dituela eta errestasunak ipin. Jardutea nahi dugu tastazen. Guztiok aintzat hartu dezagun, hau ez dela beste irrati komertzial bat, baizik eta proiektu komunikatibo, alternatibo eta soziala daukan hedabidea.
Eta aurrera begira ikusten dugu hori dela bidea, ez? Elkarlanaren bidez, ahalik eta presion gehien egitea Euskal Autonomia Erkidegoan euskal lege audiovisual bat egiteko. Non hiru sektoreak ordezkatuak egongo diren eta maila berean egongo diren, ez? Sektore publikoa, pribatua eta komunitarioa. Bakizue, Alabedi 107.4 entzuten da, beraz, guztiok ongi etorriak zarete, belarriak fin bertan jartzea. Hori da.